Ona, mural batzuk ikusten ari naiz, Nesgrafek egindakoak eta egundokoak dira. Honena, zuek ikusi, beitu, hementxe jarriko ditugu. Ai, ama, artista derra, ze gauza dotoriak. Ba, artista hau gaur gurekin izango da kosinatzen. Eta agian, margotzen. Zein edaki, adi lagunak. Bueno, ikusi duzue, txiki-txikiak ez dira, ikusteko modukoak dira, ongi etorri Nesgraf. Nesgraf zer dek, izen artistikoa o irizen eztek Nesgraf, ez da? Ez, nire izena Nestor. Bale. Baina berez izen artistikoa da Nes. Gauza da sare sozialetan, zegoen harrapatua izen hori, eta orduan jarri genuen Nesgraf. Eta orduan ba Nesgraf. Eta ja horrekin gelditu Bai, baina berez nahiagoet Nes. Ados, Nes. Ondo zio, Nes. Eta zesan behar nian. Bueno, basekiat eundoko muralak indituela, eta gaina mundu mailako lehiaketa batean, bi muralekin horri biliaiz puntxa-puntxan, ez da? Bai, bat 14garren, eta bestia 20garren hortikan, gutxi gora bera. Oso pozik. Kriston horia izango zen, ez da? Zegor mundu guztiko artistak zaudete, ez da? Bai, eta oso potentek, eta internazionalak, eta gauza da, oso garronago errengatik, baina erabiliet gehiago ezagutzera emateko nire burua, eta ja horregotea, hori bat. Hore batek hemen egotia, zukaldian zemuz moldatzea aiz. Bueno, finti. Eta oso salia laiz? Bai, ni denetari jate. Bueno, gaur ingo deuna da txokolatezko pastel bat, eta aldi berian, Nesen lan guztiak ezagutu ditu. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Nes, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan, bale? Azteko eta behin, ingo deuna da, bizkotxo bat, ingo deu ganaxa bat barrun sartzeko, eta gero, gainetik botatzeko, ingo deu saltxa bate bai. Bizkotxo iteko, hemen dakau, azukre eta arrautzak, arrotuko ditugu ondo, behin ondo arrotuta dazkaunian, ingo deuna da, iragatzita, bai kakaua, legamia eta irina bota. Ingo deu bizkotxo normal bat izango balitz bezala, dena naztuko deu, eta gero horrei botako dioguna da, hemen dazkaun zukuak. Bai olioa, bai esnia, bai ura, eta baita ere hor dakau, vainilan esentzia. Hoi botako jau fundamentu emateko, eta gero hemen dakau moldetxua. Moldetxo hontan ingo deuna da, hemen dakaun gurina igurtzi, gurina ostian irin pixka botako jau, zehatikan hoi emate zaio espeatzeko. Eta hoi jarriko dugu nasketa barruan, eta labian bukatuko dugu. Hoi izangoa, bizkotxua dala, oinarria, baino erditik irikiko dugu, eta barruan ganax bat sartuko dugu. Ganaxa ho, mus bat esango genuen. Zehatikan, lehen da bizi, ganax bat prestatuko dugu, hemen dakau, esne gaina eta azukria, ingoituguna da, berotu lapikuan, eta gero lapikotik ateako deu, behin urtuta da honian, bertan txokolatia urtuko deu, eta baitare bigorrengo botako iskio. Hori ganax bat ingo deu, eta ganax hori musa bilakatzeko, ingo deuna da, hemen dagaun nata arrotuko deu, baina ez guztiz arrotu, semi-montatua esateana, erdiraino arrotuko deu, ganaxa botako jau, eta hor txokolatezko musa prestatuko deu, gure pastelan erdin sarteko. Eta esan dakua, hoi gutxi balitz, botako etorria jaurrea zaigu rutira juni, elanian hasi berdeketa. Gioengo deuna hemen, gainetik botatzeko, ura eta azukre, de bai, zutan jarriko deu, urtutzen danean kakaoa botako dio, txokolate bai, hoi ja, zutatik kanpo, eta hoi dana ondo dakaunian, gurina botako deu, brillo emateko, eta hori erabiliko deu, pastelan gainetik botatzeko. Eta hoi gutxi balitz, dotore jartzeko, hemen da ez da umugurdudi batzuk, eta menta pixkat. Ados? Guain, mingaina eman zio desente, ikustea, osagai asko daudela, baina erresa da errezeta. Pixkanaka jungo gea, eta zu ingo zuna da... Sekulaz banatu aldezu gorrengo zuringotatik, ez? Bueno, indartxo, bai. Bueno, indartxo, hiri arrotzen jarriko dit. Indartxo hau, gazte hau, emango jat boltxo bat hemen, emango xiatiru arrautzak eta azukria, eta hori arrotzen hasiko, bale? Venga, ire kontu. Hordakak, bai arrautza, bai azukre bola, eta guztia, bale? Arrautzan azalak, bera bota, bale? Zagarrontzira. Bueno, eta hau esan da, ni jungo naizena da, beitu,
hau prestatzen jungo naiz, gero ja txukun. Zer mata azukre botako jot. Pixauta zekau dena. Bota, 3 arrautzak eta azukre guztia. Vale. Emate gozo gozoateakola, baina gozo gintzakin ibiliko gea eta soxito zaituk ibiliko, ezta? Vale. Ondo ziok. Venga. Bueno, eta aldi berian, kontatu iguk, ze gaztiaiz ja olako txapelketetan olako arrakasta eukitzeko? Artista utaz, zenbat urtetxo dazkazu? 20 urte. 20 urte, Bai. nahi, Bai, zori honaki. Eta gaina mundu mailako txapelketetan, Claro. Ze honaki. Nola hasi izan hau guztia? Ba, berez, hasi nintzen 13 urtekin, bai eskolan, aspertzen nintzanen, o klasean egiten ditu marrazkiak, ez? Bai, hori nik, bai, baina, ena hoki bezalako artistatea, Pixkat hasi nintzen hortik, eta gero fijatu nintzen grafitietan, Bai. hasi nintzen grafitiak iten. Vale. Jo letrak, Eta nola zitan grafitiak eta egiten, osea, espraiakin daula jendeak egiten bezala? Bai, jartzen nuen ere firma. Ez zuen Euskotrenen daulakoak ingo, ez da? Ez nintzen horra iritsi. Ez ondo. Hor bota sakarrontzira bera. Vale. Venga, bota. Vale, eta orduan hasi zitan grafitiak eta egiten, eta ze pentsatuan, ikasketak gero horta bideratzia, o nola inuan historia? Ez, hasieran izan zen hobi bat bezala. Eta egia esan dena pasatzela oso azkar, ze ja grafititatik ja pasan nintzen retratuak egitea, hortik gutxira, eta hortik gutxira ja, bai, aita, bai, hasi izan nerekin marrazten, ingenun kurtso bat bezala bioko batera, eta hortik hasi ginen marrazten, eta hortik ja, hasi ginen murala egiten. Egia da, hasieran oso zaila zela pareta bat lortzea margotzeko. Claro. Normalean jendeak, Eta izu gertatu nik txiki batek esan, gaita garrapatu ziela, nun baiten espraiak inda zoz egiten da, Bueno, bai. Berez historia hori da. Hasiko nahi? Bai, eman egurra, eman. Ni botako da, zuke guztia botako da, eta zuke bimon bildurri gabe egurra, bai, oidek. Venga, arrotu. Berez historia da, Bai, bota. hori, ni grafitiak egiten ditula, eta behin firmatu nula furgoneta bat, Bai. Nire firma jarri nun. Eta, eta ikusi zun, errepidean. Ama, Eta hori, bronka pixka bota zidan, ez? Baina, bueno, gehiago, saiatu zen eri, babesa ematen eta neri bultzatzen. Eta bideratzen ondo Bai, itea gauzak, ez da? Bai, Ondo zio, nire hori gertatu zaite bai, nik adidez obradore dakat poligonuan, eta behin junitzan, eta poligonoko nire obradoreko ate guztiak izton grafitila. Eta gero gaina, firma. Eta esateat, zibasek izena izen. Herrikoa izta gainea. Bueno, hola ikasten, ez da gero junituan tipuan atezen eta bakizu ezokuan egiten, da azkenean ni margotu bertxuriz gainetik handa, venga, urren arte. Baina bai, egia esan, beti grafitian da azten dianean, bai, gustatzen zaizue, gustatzen jo, pixkat biurrik eri horiek itiare, bai, ez da, leku berezitan nin, eta horrek bere xarma daka, ez da? Bai, eta, bueno, dena firmaz betetzea, eta gaina normalan gaztetxoak azten dira bere herrian firmatzen. Baina horrek etzekak, adidez esate joape, nik, zo zeite jat, etxiokena ondo, basekit, bronka botako ziatekela, eta junta sinatu ite jau. Baina, hola daek, ez da? Bueno, hola izango, hola izango. Bueno, eta ze, a ber, raitak noa bideratu zian, o zer erakutsi zian, baudena ondo bideratzeko. Bai, bueno, bilatu zu muralista bat, donostiko muralista bat, Innovar Dula izena. Ados. Eta ematen zituen tailerrak 4 pertsonentzako. Vale. Orduan bani aurkitu nitu 2 lagun, 3 ginen, eta orduan horregatik apuntatu zen aita. Bera bai gaztetan margotzen zuen. Vale. Eta, bueno, apuntatu zen, ez? Eta horatzet, tailerra bakarri bukatu genula gubiok, ze beste biak espertu intzian, nazkatu intzian. Eta hortikan, hori gubiok bakarrik bukatu genuen, eta ja segidan mural bat egin genuen gure herrian. Pixka bat etxando morro, pixka bat ez genuen permisorikan eskatu, ez da ezer, baitzen genuen herriko batzukin, baina... Iso guapoa aitak inpiratan egiten, no? Hori, este gaine, dozeinek ezin dikin, Aita kaineruakak, ondo. Makarra. Eta zesan behar nilan. Hortikan, gero, noiz etorri guan, hori inbertzeko, arrotu inbertzeko, eta betuz akturko bateak utziko jan. Arrotzeko inbertzen hona badek aizia sartu. Eta aizia sartzeko inberdiona horrela. Gusten dek, hau iten nahi naukenian, ja hor burbuilak jartze ditu sartzen. Hora iten bai abite hau naztu, bale? Nik ez diat ondo esplikatu, erruan eria izan dek. Iten dek horrela, eta hola eskumutorakin. Nekatza izenean, sorbaldakin. Daia nekatza izenean, nango ergutu guztiakin, bale? Eta gero berriro eskura bueltatzeiz. Ikusten dek hola ja, gorputza hartzen aztekela. Baina aizia sartu berdiok barruan, bale?
Venga, ire kontu, ekin horrei. Iepa, hau arrotuko zaitek eta. Bueno, eta zezan behar nizun. Nahi ginala hitz egiten, nintzen un mural hori, morro pixka bota zeniotela eta herrian nintzen dutela murala. Bai, eta bueno, azken finean herrikoi gustatu zitzaien, eta ja arazori gabe horra hasi ginen margotzen, eta azkenean gelditua gure txokoa bezala, ez? Hor dakagu Hall of Fame deitzen den bezala. Hall of Fame, bai, hor ditu gure muralak. Ona. Eta bueno, eta hortik noiz etorri guan ja murala hori izan dek premiatutako muralen bat, edo zene izan dituk bi mural berezi horiek? 2022an gelditu zen Trintxerpeko murala gelditu zen 10garrena, mundu mailan, Zirizan. Eta oraingo hau izan da Baionako gaztetxean egindako murala, eta bestia Ibarran egindako murala. Osea, 3 izan ditu premiatuak orduan. Bai, 2022an Zirizakoa, eta 2023an Baiona eta Ibarra. Vale, eta hori premiatzeko, nola bilatzen die? Nola premiatzen die saikapen hortara edo lehiaketa hortara? Nola... Edo zu aurkezten dezu murala, bai, edo plataforma eramaten duen tipo batek hautatzen du. Osea, lehenengo bilatzen dizkiozu muralak, eta bera ikusten du hautatu edo ez. Vale, eta nola deitzen deken lehiaketa hori edo egiten den historia? Plataforma da Street Art Cities. Street Art Cities. Street Art Cities, vale. Eta hori funtzionatzen du, beraiek ite dute urtero, hilabetero ite dute lehiaketa bat. Bai. Eta orduan lehenengotarikoa gelditzen bazea, hilabete baten, hor klasifikatzen zea ja urte amaierako konkursantzako. Eta zure kasua nola izan zen? Behaiek etorri zian zure bila o zuk eramantzen duen plataformara murala? Nik eraman nun. Nik eraman? Bai. Bai. Eta nunda radia, nungoa da plataforma? Ez dakit, amerikanoak dira o japonesak o nungoa dira? Ez, Belgikakoak dira. Belgikakoak ditu? Bai. Eta tokatu zaik garea jutia, hori gero egun urte bukaeran iteien eventoen bat iteie, o dana sare sozialetan? Sare sozialetan iten da, bai. Ados. Bai, azkenan jendeak bozkatzen ibiltzen da, eta orduan sare sozialetan egiten du. Ados. Bueno, eta lagun asko izan nion bozkatzeko, nahi esian abisa, hogi. Ber, pixkat azkenean nola funtzionatzen du. Lagunei pasatzen, eta ondo promozionatzen. Eta lagun asko balin bazka, erresago iritsiko aiz, eta bukaera. Bueno, guainiko jauna gauza bat, behitu. Guainiko ekenaek, esateana pixka pringatu. Arrotu ezu hau, behitu, eman diozu gorputza. Ezin jo, pixka, gehiago mango zio. Eta hau jakakau, arrotuta. Eta guainiko jauna da, behitu, eskua sartukoek, barruan. Eta nik jungo nauk botatzen irinak. Eta jungo iz lasai denan hasten. Eskuakin. Vale? Bai, eskuakin. Eskua sartu barruan. Eta nik botako jatorrela. Tenga, tiki, sartu eskua barruan. Eta inberezu, saiatu lortu deun aizia ematia ez jutia. Eta nola? Azpitik sartu, eta tiki, maitasunak, margotzeken bezala muralak, holaxe. Vale, ni emango ja golpe bat hola, eta hola. Eta bain jungo ditukola lasai, bai, irina botatzen, legamiare bai hemen jarrietela, eta hoi juta izen bitartian iten, ningo ziotenek moldiai, baitare, sartu gurina eta irina, espeatzeko. Eta adibidez, zenba jende gartik parte lehiaketa hortan? Jende asko, ez dakit zifra ondo. Ez dakit zifra ondo, baina mundu guztiko jendea gartik parte. Bai. Osa, internazionala mundu osoko jendea parte hartzen du, esan dut, ezakit, egun ez gehiago. Egun daka, jende. Pila bat. Eta premiluak eta zehoten dia, bakarrik handa hori irabazten dek, edo sari potolok egoten dia, o zehoten dek zazki? Ezagutzera ematea. Ezagutzera ematea. Prestigio hori. Ona. Bueno, hemen, gurina pixkat eman, girina hola iten diot, pixkat, espeatzeko, soberan da ona atera ingoet, baina hau, dana sartu behar du, ondo jaiz. Venga, jarraitu. Ni sartukoet? Bai, sartu, dana nastu behar diu. Venga, 3 golpetan ingo dugu, aurrena pixkat, gero beste pixkat, eta gero gainuntzekoa. Eta hoi dena sartu diozunean, likiduak sartuko izkilo. Hemen txemingaina bat, ondo jaiz, azkenengo golpean bila jungo baituk, tiki, vale, a ver, dana barroa, eta hor jairu, bueno, behitzak zertako den garrantzitsua hau itia. Betu ze grumito duten diana irinan. Eta askotan ez bada hau iten, gero grumito hauek bizkotxo barruan topatzen dira. Hau gero eskua sartzen duzu, horrela iten da, eta dena barroa. Vale, ondo jaiz. Bueno, eta hor, zeintzu dia txapelketa, mural hauetan irabazliako, ire erreferentiako, zein izan dira? A ber, txapelketan,
irabazlea bat izan da Sabotaje al montaje. Sabotaje al montaje. Kanaritakoa. Vale. Eta gero beste biak Espainiarrak. Bai, jarraitu, Bai. Esate asko ikan horri. Beste biak Espainiarrak dira. Bai, baina... Nivel gehiena hemen dago, igual, ordune bai? Ikusten nahi edo... Nivela ez dakit, baina mugimendu gehiena... Bai, Bai, esan dezaket hemen dagoela, bai. Eta esatik, jendia paret gehienetan hemen markoitzik edako, Belgika junda, igual, takataka, bronka gehiago. Baina mugimendu dago, Espainia, bai, artista pila daude. Ona. Bueno, eta... Baina, referente bezala, nire referenteak ez daude plataforma hontan. Zein izan dira ire referenteak? Asko dira. Baina, adibidez, Sainerretan, dela polakoa. Bai. Edo, bueno, hemengoak bai, adibidez, Sebas Velasco. Vale. Udane Juaristi bai, hemen egon zana. Pablo Astrain, hauek euskaldunak. Udanek egundoko katxarroak ititure bai, Bai. Ni flipau minun esan dugu, katxiz lamarre, ara lanak hartitu zuenak. Bai. Edo, Ariz, gehien bat, asko gustatzen zait Ariz. Ariz dundarra da hori. Bartzelonakoa. Vale. Oso onak ite ditu, potentea. Katxiz lamarra, torri genia, soberan daun irina, kenduko deu. Oso ondo, hau ja listo dakau. Hori geratzen zaikena ja, bainian esentzia bota. Hola, txiak. Eta... Zeko xatzen, nahi, margotzia divertidu, baina hori ere bai, Bai. Ra, ona indek. Bueno, indberdekena dagoa indek. Hola in, dana garbitu. Vale. Guain, huelta eman nahi eta hola juna askarronea, ez egoitzeko tanto ikan bidian. Txupatu, Hortan hori hona izango, hori den miaskatu, bestela. Eta guain ningo deuna da, hau dena, hemen sartu. Eta lehen da biziko urratz potolua, eman deu. Bizkotxua, labean sartuko deu. Hor ganax hori pixkat ostutzen anian, esnia hori montatuko deu. Eta ingo deu, barruko musa. Eta bitartean fungo gehan, beste gozotegi batera. Noa, oa gozotegira zehazki, eta bertan gaurkuan ustet bonboiak indizkuela. Oazen bertara, hau labea dijoa. Kaixo Joseba, miren nukaz naiz Hernanikoa, oa gozotegiko ardurauna. Gaurkoan gauza goxo batzuk erakutsiko dizkizuet. Oa, hasiera batean zan, garai bateko gerra aurretik irikizan ultramarinos bat. Eta hori irikizun ere birramonak alargun gelditu zanean. Hola jarri duzun, nire amonak, nire gurasoak egon zian, eta nahi gozauintza gustatzen zitzaiten. Sukaldaritza ikasi nun, turismo ikasi nun, baina nahi gozauintza gustatzen zitzaiten. Eta orduan etxean hasi nintzen gauzak iten, dendan saltzen, aliaitu zen momentu bat dena. Ja, zugetxean jazin da gehiagin. Eta orduan lokala bat genuen eta hasi ginen lokalan obrain, eta lehen da izintzen obradorea eta gero den da. Oa, abizena da, ez da o punto a punto, ez, oa, abizena da. Eta kasualidadez, aurten jakin dugu oatarrak zertan ibiltzezian. Kontua da, San Juan Baleontziko produktuak oatarrak saltze zuten produktu horiek. Gure eskaintza gehien gustatzen dena eta ezagutzen digute pastengatikan. Eta gero optikan aurrea bateliak ditugu, zigarriluak, tartetan tiramisua, hori gustatzen da asko. Eta gero palmerita, txokolatiak, bonboiak, tartak jaldre sagarrakin, eta bueno, ite ditu desberdinak. Eta gero jendeak eskatzezkigun gauzak. Datorren astean inberde tarta bat, goazeneko tarta bat. Nire alabak nahi du tarta hau eta ezakize, bueno, batzuk oso pertsonalizatua dira. Ezagutu dezu eden da, ze eskaintza daukagun, eta oin obradorea jungo geha. Gaur ingo daizkizuet bonboiak, baino kafeakin. Txokolate berdintza, moldea zirri prestitzeko, ingo deu brotxak nola prestiz, zirri prestin batzuk bota, eta hori lehortzea danean, esne edun kobertura. Bere temperatura hartu, kapa meme bat jarriko diogu, gero hor bere betegarria hautatzeko. Betegarri bezala, erabiliko dugu, esne gaina, kafe hautsa, kafea, azukrea inbertitu esate dana, eta gero manteka de kakao erabiliko duguna txokolatean. Gustatzen beti aldatzen jotea. Ez gustatzen beti vitrina, beti sei bonboi, beti berdinak. Ez, bat bukatze danean, benga, oen zein godet.
gaur gatzakin, gainanako gatza, erabiltzegu. Naranjakin ingo dut. Eta gero baitare, ez bakarrik barrukoa bali naranjana, baina itxura baitare aldatzea gustatzen zait. Badituzu errezetak, ite dituzu errezeta horiek, ez zaizkit gustatzen, moldatze dezu errezeta, gero formula, klaro, bonboia, ez da, oiexko ingo dela bian, ez, formula bat, behar du grasa kantitate bat, kakao kantitate bat, eta aldatzen jode da, reformulatzen pasatze da denbora baitare, baina, bueno, gero ondo ateratzen bada, jazta. Eta ikuste dezutenez, daudea, ja, legorra dago. Eta, bueno, ni, beste 20 gehiago lagun bezala, gozoa elkartean nago. Denak elkartu ginean gainea, lehendabiziko aldiz Gernika egiteko. Zoragarria izan zen. Gernika egin genuen, baina genuen lagun kidetasun bat, gozogile guztien artean, oenekan, jartzen ezkit, ikaragarria izan zen. Zati da, Gernika bat, tamaino errealian, txokolate koloretan, ez txuri beltza. Erreala txuri beltzan, hau txokolate koloretan, hau du askoze kolore gehiago. Eta gero horrekin, tonto, Parisa junginan, gure Gernikakin. Hango txokolate feria internazionala izate da, eta han jarri genuen, esposatu genuen. Eta gero zin genuen nola galditu, eta txalupakin hasi ginen, albaola junginan. Itzein genuen bertakoekin, eta baietz, utziko zigutela tokia. Txalupa iteko, eta azkenian ikusi zenuten denak, ze txalupa atera zan. San Juan baleuntzian txalupa batetik atera genuen txalupa hoi, eta etzen urperatu. Oain, azkeneko hauek beteko ditugu. Hauek betetzeakoan, bukatze dugunean, piskatu zutzen utzi, eta sellatu ingo ditugu. Berrizeko bertura atemperatuko dugu, hauek denak isteko. Itxitakoan, frigorifikoan sartu. Txokolateak badauka bere tik hori temperatura dela. Orduan, hartu behar da temperatura ondo bai beruan, bai hotzian, eta ozgailuan baita, ezin dezu ozgailuan kongeladore batean sartu eta hor, ez. Orduan, kontutan euki behar da temperatura, ze temperaturetan, ze txokolate da, ze txokolate klase bakoitzak bere temperatura du. Hemen ditugu boiak, atera ditugu ozgailutikan, eta oain, venga, sorpresa, buelte emango dio, kolpetxo bat, eta aber zer irteten den. Hementxe, inditugu bonboiak, kafe bonboiak, beste batzuk aukerande baditu zute, nahi izan ezkeo, etorri hoa gozotu gira, hemen Hernanin zuen zai gaude. Venga, beste bat arte. Haupa, miren, bezarka da hondi bat, gozogile guztien partetik eta gora gozogileak, eta egia esan, ze pasta gozoa egititu zuen, ni ezautzeko askotan, zeatian zautzan eleku batutan beti izan ditue pastak, eta oso gozoa egititue, eta beste gainuntzeko gauza guztik bai. Bezarka hondi bat, eta jarraitu goxatzen eta goxatu erazten. Gurean jarraitu behar dugu. Bizkotxo labian da gau, martxan di joan, hemen inbiar deuna da, gainetik botatzeko saltxa bat inbiar deula, ura azukrekin irekingo deu, eta gero botako jau kakaoare bai zutan, baina gero beste txokolatea zutik kanpo. Eta hemen dakauna da esne gaina, inberdeuna, arrotu, eta hemen indeun ganaxo honekin naztu. Garrantzitsua da, ganaxa hau, 30 graduta jetxi behar du, naztutzeko esne gainaki. Zatikan, esne gaina arrotzen badeu, eta hau, lehenu indeun bezala irekin da, beruan bota, bertan bera etortzea. Baina nola hemen di joan ja, 10-15 minutu, epeldu da pixkat, arrotuko deu, erdiraino, ez guztiz, eta gero naztu, eta musa jarriko deu. Horingo deu, eta zu, honea, eskulan egitea, azpertuntzea ja pastelakin, ose? Ja, bai, gehiagia. Zingoek, ose prestatu bihar diguk horrekin? Zure retrato bat inbarkoet, ez? Seguru? Bai, ez, ho? Katxiz lau marraudekau. Bale, eta nola inberdia retratu? Niz geldikan gehatu behar nauk, hemen eseitan izukaldian inberdit, eh? Bueno, argazki bat atako izut. Argazki bat atera, eta... Eta horrekin harrituko izlania, bale? Eta nola jarriko nien guain guapo, nola jarri behar nahi? Jarri behar zea, hola? Hola, jartzen bak izton zurra, ingoiak. A ver, ez, hor, geldi? Eta begian kamerari begira. Bai. Fenomeno. Bai, baleko ate alda. Katxila hori hobetzen ez da kasaia. Hor da ondo, artista. Bueno, hik eman eurra eta ni hemen jarraituko nau. Baina, kapasa alaiz mingainai eta axota aldi berian emateko. A ber, ikusiko gu. Bai, ikusiko jau, bale.
Bueno, hemen ingoetena da, hau jarri baino lehen ingoetena da, hau ja ura eta azukre martxan jarriko ditu lapikoan. Honekin ingo dugu karamelo bat eta karamelo horrekin, karameloa, deitzen da azukria urakin hasten danean jarabia deitzen dio gozo gileak, eta jarabe bat ingo dugu eta edo gainuntzeko osagaia botako eskilo. Eta irelan gehienak erretratu dituk, ezta? Hor ikuste izkia hon bezala, ezta? Bai, askotan erretratuak egiten ditut, eta asko erabiltze ditute bai argazkiak. Baina egia da, bain unibertsitatean eta pixkat experimentatzen nagola, eta hori, estiloa pixka bat aldatzen nijoa, ez? Eta zein da zure estiloa zehazki, zerrekin, badakit hor ikusten dut, ez dakit hori oleo da, zer da hori, zer material erabiltzen duzu? Horiek dira retratua eta paisajea akrilikoa eta bestia oleoa. Oleoa eta akrilikoa. Hasi nintzen akrilikoakin eta bain pixka pasan naiz oleoa. Oleoa pasatzen naiz. Hasi ditzan esprayakin. Bai, lehenengo espraya, gero pintura plastikoa, eta bain lientzu txikia. Zenbat modalitate moto, zenbat mota daude? Batzuk horri biltzen dianak horrik usten zuna hola bihatzakin marrasten da bestiek eta hori... Teknika asko daude. Egundaka teknika, ez da? Batzuk bai pareta zulatzen dutela eta... Pareta zulature bai, Bai, denetarik. Denetatik. Egia zen, guan gazteaiz eta teknika asko pasea behar ditu. Ona. Eta muraletan, ze teknika erabiltzen dega? Azkenean murala erraldoia egenian... hasi nintzen esprayakin, hasiera batean, esprayakin egiten, baina gutxiraia bai pasan nintzen pintura plastikoa erabiltzea. Askoz gehiago gustatzen zaiz, da gehiago piktorikoagoa da. Igual esprayakin lortzen nun bukaera oso degradatu eta garbi bat, eta pintura plastikoekin adibidez, zatarragoa, ez? Gaio rechazo, textura desberdinak, pintzelka soltea, eta hor adibidez, historiak, ikdakak marrazki bat, metro batekoa, o argazkitxo bat, mobil baten, nola pasatzen deki histori hori 6 metroko mural batea? Eskala bitartez, o... Baliabide desberdina daude. Egiten dira bai kuadrikulak, edo bai proiektatu, alda proiektatu. Proiektatu ze proiektore batekin jarri batean, da hi bentsaten... Olaxe. Izpiluan itezan bezala, txikitan, argazki bat jarri bestean gainean, da marraztu, eta geho horren gainean... Kalkatu bezala. Kalkatu bezala. Eta, oain bai dago digitalki aldezu egin superposizio bat, digitalan iten den gauza bat, erresagoa dena, eta bain gutxi gora bera jendea hori erabiltzen du, baina ni beti saiatzena begiz iten dena eskuz. Hartu eskuz eta ekin. Bai, ordu nite dena da aman alzada, ez? Eta gero juten nahi zuzentzen. Bai, oso garrantzitsua da, bozetoa ondo egitea. Asko jun beharra izatzea aurrea paetea bezea une oro, no? Bai. Eta ze dimentsio dituzte mural horiek? Zein da indezuna hundilena? Esango ditut altuena, izan dela Ibarrakoa. Bai. Zitun 30 metro altueran eta... A ver. 30 metro altueran? Bai. Katxila, mari, hor arnesakin gutxien ez, no? Bai, eta 28 metroko elebadura bat, eta... Eta hor, aurrekoan etorri zanean ebai galdetu nion, da hor bertigoa alimakazu, erra dakazu, ez da? Ezin dezu, marraztu ondo bertigoa egin. Ez, eta gaina makinak asko mugitzen dira, eta gehiago ja estiratu dagoenean, eta gehiago. Brotxazo bat gota, eta atera gazoa. Eta geho muraloiek adian iten dianian, segun zei, segun, dana triskantzak asko sortuko dira, ez da? Bai, adibidez, esprayakin, aizeakin ezin dezu margotu, ze pintura eramate du. Eta pintura plastikoakin ja, euria egiten badu, aiopela jo. Esprayakin adibidez aldezu margotu, berez, ez da margotu behar, baina euriakin margotu ezakezu, ditugu sekante pilo bat eta ondo aguantatzen du. Eta orduan nola iten ditu normalian? Murala hundi bat 30 metro, zer txikan, 30 metro luze eta zabalera zenbat? 7. Bai, adibidez, Ibarran... 200 metro karrotu di. Kigen una anekdota bat, zela, margotu genuen gabonetan, ez? Bai. Eta... ona egin zigun, ez? Eguraldi ona egin zigun, eta ja bukatzen ginela, ez dakitzen, 31ean, hortikana etorri zen ama txampainaekin. Bai. Eta hasi zan euria egiten, pero a tope.
Osea, izan dena txorreatzen. Serio? Guztia ja bukatu eta dena txorreatzen. Eta zesan, no? Eta Gordeza drama bat txampaña, izan zen. atea esakoakola. Gorda, Serio, no? Bai, bai. Katxila, ama. Listo, no. Listo, no? Eta ze, eta dana bertan bera junuan, edo... Zati batzuk, bai. Azkenengo margotutako lehortu gabe zeona gutxienez, no? Hori da. Bai, baina, bueno, azkenan txorreatu zunez, Claro, zikindu zen dena. Agertzen. Isla, man. Erra liba. Bueno, hemen indetena ikusi zuen, irekin, ura, azukrekin, kakaoa bota diot, eta guain zutatik kanpo bota diot txokolate. Behaiek urtzen nahi dia guain bere berotasunakin, eta urtzen dianian guztiz, burina botako deu, eta brillitu ateako deu. Eta hemen, semi-montatua nahi nian esan behitu zak. Nata montatua da, hola itezula eta gelditu itela. Hau da semi-montatua. Vale. Hola nahikoa da. Hau erabiltzen da hola semi-montatua ez dakit. Igual zu ez tezu jan, baina gara kafe bereziak iteko eta hola asko erabiltzea. Eta hemen, dana bate elkartu berren, behitu zeingo deu. Pixka bota, vale? Pixka botatzen deu, pixka tau elkartzen deu, eta pixka tau elkartzen deunean, gero berriro botatzen dugunea. Zatik, dana batea botatzen bazu, igual ostu iten da leku batzuk, eta ez diain ondo elkartzen. Hola aldiz, guain hemen ja, ganaxa elkartu deu, guain hau, dena ez negainara botako dio, mingaina bat diardiat, eta mingainakin nastu eta listo. Eta behar dena, haure bai ostu behar du, eta horrek bai ostu behar du, gero pastela bukatzeko. Eta, bueno, eta muraloiek, adibidez, 30 metroko muraloi eta 7 zabaleruan da. Zenbat demora tardatu guan bukatzen egiten? Ba, hori genuen 15 egunetan, azkar. Ostras, Bai. Hauste unian, Tiempo Baina record. aurreko lan guzti ja aurreatuta Claro, buko bueno. zenut eusten, ez da? Bueno, a ver, ya da diseinua denbora gehiago eramaten zula. Osea, bakarrik ikusten da margotzen dagoenean, baina atzetik kriston lana dago. Diseinua egiteko garaian eta gustatze arte eta bestei gustatu arte. Eta diseinu hori dana hainbat ondo diseinu inda egin behar dagoenean ditu. lan asko aurrezten dezu, ez da? Claro. Bueno, hau, listo dakau, Ingoetena da, ozgailuan sartu, pixka gogortzeko, gero tartan barruan sartzeko. Venga, hau, listo dakau, oso ondo. Eta beste horre ingo jotena da, berringailuakin fin-fina utziko deu, eta txukun-txukuna, gero xamur-xamura gelditzeko. Eta gaina brillantia. Nola hua? Meko atxila, tegestina ikusi dein. Ze ona. Bueno, hemen ningo deuna da. Esan dakoa, guain, bai, 2 buelta eman da, txokolatean aurtuko da, baina ondo, brillito, oso brillito da, haundila daka, baina ostutzean ian geho brillo ikun zaio. Orduan, gurina sarte zaio, birrindu, eta ondoko brilloak ingelitzeko dana. Venga, nola gua horrekin? Bueno, txeia bukatzen. Bueno, ingo deuna da, hau birrindu, eta beste reportai bat ikustea joan gaitu, bale? Isegitu horrekin, Me katxila mar. Hau birrinduko jat. Onda otea, aize gehiagia esartzia barroa, eta bestela gero golpe batzuk eman aize hori guztia ateatzeko. Bueno, eta esan dakoa, erreportai bat ikustea jungo gea, zehazki erre jatetxera, eta nola ez, gaur gozuak nahi ganez, beste gozo baten bila. Oazen area. Epa Joseba, bueno, gu Obraian eta Anelore gea, hemen gaude Donostin, Groseko auzon, eta gaur erre jatetxea aurkeztuko dizu. Bueno, proiektu hau iriki genuen nire bikotea Obraian eta nik, oain dela 3 hilabete, gutxi gora bera. Eta egin izan deulana 5 urtez Grosen, orduan oso ondo ezautzen dugu Groseko merkatue, eta asko gustatzen zaigu. Eta horratik iriki genuen hemen. Bueno, erre da guretzako sukaldea ikusteko modu bat, ez? Pues, erretzea bai parrillan, bai laben, asko gustatzen zaigu sukaldatzea zukin, Mexikon deitzen da tatemar, beste teknika bat, eta dana hortik dijo. Guri etzaigu gustatzen asko etiketatzea gure janari mota, baina bueno, da merkatuko janarie, gure estiloa, ez? Azkenen Obraian mexikarra da, ni hemengoa naiz, eta bueno, beti dago bion zehozer sartuta plater guztietan. Dauko karta txiki bat, eta gero kartaz kanpo gauzatxo batzuk beti aldatzen juten dienak. Gauza da, bueno, daula taberna, dala pixkat informalagoa agian, eta gero jatetxea formalagoa, lasaiagoa, intimogoa. Bueno, eta guain ja ezautzen dezuela proiektue, bagoazen sukaldea Obraianekin, beak zehozer prestatuko digula.
Bueno, Braianek preparatu behar diguna da txokolatezko kulanta. Hasiko geha lehenengo gurine urtzen. Eta gero, bestalde, arrautzak nastuko ditugu azukrekin, gero botako dugu irine eta gatza. Guen gontan erabaki dugu kulant bat itea, baina, bueno, beste plater bat adibidez, izanik egunero aldatzen dugu zebitxe bat iten dugu. Segun zer daune merkatun, hartzen dugu arrainik freskoena eta goxoena, eta zebitxe bat iten dugu. Eta gaurkoa da lubina kilindakoa. Dana ondo nastuta daunen, gurin eta txokolatean nastuko ditugu baita, eta dana urtzen danen batea, bi nasketa horiek nastu. Nola merkatuko janari egiten deun, produktue oso importantea da. Azkenen kulanta hauetan hain ondo aterako, arrautzak ez balin badie kalitatezko, txokolatea kasu hontan adibidez, kartzen dute Mexikotik, Txapasetik, orduan guretzako oso garrantzitsua da eta filosofie beti da hori. Bueno, ja behin nasketa inda dauzkeula, sartuko dugu gure mangan, ontzin jarriko dugu eta labera. 8 bat minutu, segun labea eta temperatura, eta gero enplatatuko dugu izoziarekin eta espeziadun krujentearekin. Bueno, Braianek Mexikon ikasi zon sukaldaritza, horrentzon bere unibertsitateko karrera. Eta, bueno, beti zauken gogoa Europa etortzeko izar Michelinetan eta praktikatzea. Eta, bueno, hola izan bere karrera. Azkenen postre hau da txokolaterontzat, osea, txokolatea gustatzen zaionak beti eskatzen du kulanta. Bueno, Joseba, hementxe daukezu, gaur zuentzako prestatu deune postrea, kulanta. Falta zaigu bakarrik Mexikoko edari berezi bat botatzea, mezkal pixka bat eta flanbeatzea. Eta, bueno, hau edo beste edozein platerren bat probatu nahi dut, badakizu hemen gaude Errejatetxean, Donostian. Eskerrik asko eta agur! Aupa bikote, hoi da hoi pastel goxu indezuno, tarrito txiki hortan, ze goxua, eta egia esan, goxatu arazi, eta mila emesker, erreportaia gatikan. Gu hemen jarraitzen dugu, eta next gauza bat esan berrizut, gaurretzea gure zaioko artista bakarra, zeatikan behitu hemen zeze marabila dakaun, Victor Buenok bialdu digu, 83 urteko gizon bada, eta berak indako kuadro hau behitu. Bere lekuan jarriko txintxilikatuko hemen, eta jarraituko kontatzen ekarri diguna. Leku hau bilatuko jo, aber hemen, pala, txak. Vale, Victor, ez baeto oso zuzen jartzen jarriko egero beto, Vale, eta Victor jarraitzaile bada, eta behitu, nola gu familia behasaingoa dakaun, hemen txe, argazki hau dago, bere aitak ateatakua, 1930an, argazkilaria zala. Eta berak berreskuratu du argazki hau, kuadro bilakatu du, eta behasaindar arginatarrei nahizion bidali, eta hemen txedakau bai hau, bai hoi, eta bai bihaldutako gutuna. Mila esker, Victor, eta hemen txegilitzea pastela bukatzen, eta ikusi ze artista da gaun hemen bai, Honek 83 urtegin ez dakiz, gauzain goitu, baina betu ja nola da bilen. Bueno, mucho handi ba, Victor. Bukatzar nago ja, osea que... Ze hona, eso. Artista hutza aiz. Ze jarriak hemen, realeko atalteletikeko haura pixka hortanetikan? Ondo aia, ezi. Eta bukatuta zio, noiz bukatzen de karikatura bat? Normalean nire obrak ez dira inoiz bukatzen. Ez dira inoiz bukatzen? Bukatutzat ematei ez. Ados. Oie, beti ziok ikutuen bat ematia, oseo zitea igual errezeta baten plater batian bezala, ezta? Azkenean otakako saltxa botatzia o presila jartzia, ezta? Eta zer ikusiko jau ire karikatura, ire retrato edo historitan pixkat iri identifikatzeko? Badira artistak beti bere ikutu txiki badakaenak, zekiat zerrekin identifikatzea izen. O zerrekin identifikatzea zekaun ire lanak irekin. Bueno, berez asko margotzen ditut erretratuak, eta egia da ebai, berez eramatetela diseinu bat, baina beti gustatzen zait improvisatzea momentuan. Vale. Baina asko egite ditut euskal kulturako pertsonaiak, beti saiatzen naiz nire ingurumena azaleratzen. Orduan, ez dakit, horixe. Horra, ingurumena aldatzen ziaken bezala. Retratuk, eta baixe. Ados.
Eta, bueno, zein dekire helburua, hau bilakatu, hau ogibidia bilakatzia da hau? Bai. Ire ogibidia dekau, Bai, a ber, edo orain- nola ziak historia? Bai, a ber, lana badago, eta ontaz bizi daiteke, baina egia da, bain nahi dugula pixka bat kanpo atera. Pixka mundua ezagutzea ju, eta artista gehiago ezagutu, eta esperimentatu, eta gauza desberdinakin. Baina pixka lientzoan margotzen bai. Lientzuan ebai. Zer topatzen dek lientzuan? Hori beste arte baek, ez da? Bueno, bai, lientzoan egin dezaket, pentsatut egin dezaketela gehiago nire lan pertsonala. Eta bai aldezaket gehiago esperimentatu. Azkenean, paretan handi baten ezin zera hasi esperimentatzen. Ja, eta lientzuan Lientzo beti txiki bat, dakakire... bai. Ados, bueno, guen hemen jarri behar detena, betu, Hau, erregila baten jarri behar diat. A ber, hemen, sartze zaiteken osua, bai, horrela, Hemen, enuke nahiko, hemen, Bitor Buenon gutuna eta argazki hau zikindu, hemen jarriko ditugu, horrela, vale? Eta hain detena da, musa, bol baten geneukana, manga batea pasadeu. Erresago ibiltzeko, ja azkarro ibiltzeko hemen. Eta dakatena hemen behar diotena da gainean bota, gero gainetikan bota estaltzekoa, eta platera eratu. Bueno, eakutsi hauetan nahi, zein desun hor. Bai. A ber, nola atea dan historia. Ze ikuste zue lagunak? Kabau, artista hutzain. Ia izi artista. Next, ona. Borrantxa. Bueno. Eta, a ber, sukaldian, ze gauza prestatzeitu? Sukaldatzia gustatzea altzai, tokatzea altzaik etxian itia zerbait, Bai, ose? bueno, bai, hain nago Bilbon ikasten, eta guzukaldatu behar dugu, ez? Eta taperrazko emate aldituk. Taperrak prestatuta emate aldituk. Astelenetan bakarri baina Astelenetan bakarrik, aste guztiak estu ematen, ez da? Petxuga, vuelta, eta palante. Ados. Ez, baina... Eukiko ekerrezetan bade esatekera, hau iteia tearra, ose? Pisto, berenjena... Pisto egarrak, Bai, zakito, verdura misto bat, eta... Bai. Aberrak, arroza, eta... Ona, hemen dana botako dugu, eta ez larritu, Eroitzen bandez gara, gero aldeu berriro jaso. Hori daka ona honek. Botako dugu hemen hola bildurri gabe. Guanitu jotena da honen, mingain honekin, hola, soberan dakana kendu. Vale. Vale. Eta azkenengo ikutu eman da geho, kieto parao. Zergatikan, azten basea mareatzen, dana zikintzen da. Eta geho ez da fin-fina gelditzen. Eta guain behar detena da, platertxo bat hartu, eta bertara pasa. Ia izi fenomenua. Bueno, zer landazkak guain esku artian? Ez dakiz zauden muralen batekin, edo... zerrekin zabiltzan guantxe esku artian? Bai, hain gaude pixka diseinuan prozesuan, diseinuak egiten gaude. Zerren diseinuak? Ba, muralen diseinuak. Indikan ez daude... Meko atxitla mar banitxakela, ieu! Vale. Ze diseinua ja iziten? Ba, enkargu pila ditugu eta... ezin dut esan ze... Sekretua ditugu. Bai, dudeka bukatuta. indikan ez dago guztiz adostua, ez? Eta nola iteie irekin lan adibidez? Nola eskatzeizki lana? Norbaitek ire lan ba nahi badik, nola topatuko jau, eta nola eskatze indik lana, o nola ziak prozesua? Normalean sare sozialetatik Eskatzen esatzen die? lana, bai, edo bestela badakau pagina web bat, Bai. nexgraph.com deitzen dena. Vale. Eta, baina, bueno, hobeto sare Instagrametik, edo Instagrametik Facebook, kaso egin, bai. eta nesgraf Bai. bezala topatuko Bai, jau, ezta? hor dakau jarria kontaktua eta gemaila. Eta hor eskatu, Hori da. eta edozein motatako lanak egitetu, zein gustatzen zaik gehiago? Azkenia esatea, injaka, o hiri guztia, zuei gustatzen zaizue pixka libre guztia, ezta? Nahiago libre ustea. Askatasun osoa ematea. Baina, bueno, ba, normalean esate gute gaien bat, edo dena delakoa, eta gu diseinu bat iten dugu. Eta gero moldatu, o bere aldea eman, o alde batea o bestea. Bai. Ona. Asko mareatzeie normalian klientiak? Asko mareatzeie? Ba, gehienetan bai. Gehienetan bai, Bai. Normalian patzeuna marea biteu, Bai, eta gehienetan, bueno, gehienetan aldatzen digute, ba, igual koloreak dela artistaren esentzia, ez, kolorea. Ik esan dikena ik identifikatzeko bezala ire kolorea, eta aldatzeie, eta ñau, me Claro. katxez la mar. Eta gero lana bukatu, eta ez aizain guztua gelditzen igual, ez da? Ez dezu gustora iten. Bueno, gauza batzuk inberritu bizitan tan guztua gelditzeko, eta bestia patrika beteltzeko. Bestia, Hori da, bizitan aurre jakin egin behar da, behar da ezberdintzen. Bai, oidek.
Bueno, lagunak, hemen Nex eta Bilok, indeuna da, 100 txokolate pastela, hemen da gauna, eta beste gabe, mi esker horreoteatik, bakizue, zerbait ola bereziena bezue, Nexi topatu, eta etxeatera mutuko. Mila esker, etortzeagatik, eta bihar arte lagunak. Bezarka handi bat.